Kaixo egun denoi. Gaur eztabaidatzera eta onartzera ekartzen zaigun aurrekontu hau ez da ohiko moduan iritsi osoko bilkura honetara. Eztabaida politiko bat baino tramite hutsa dirudi. Asteartean jakin genuen aurrekontuak gaurko osoko bilkuran eztabaidatzera eta onartzera ekarriko zirela. Ulertzen dugu PSE eta EAJaren arteko koalizioa osatzea eta aurrekontu hauen onarpena akordio berdinan adostuak izan direla, baina uste dugu merezi zuela formetan bada ere minimo batzuk mantentzea. Larria iruditzen zaigu, azken aste hauetan hiriaren aurrekontuen lanketa politikoari lekurik egin ez izana. Are gehiago, asteartean bi alderdiek prentsaren bitartez proiektu baten baitan akordio batetara iritsi zinetela azaldu zen iguten. Ordea, akordio horretan jasotzen diren gai askoren islada garbirik ez dugu aurkitzen gaur onartzera ekartzen zaizkigun aurrekontuetan. Horrek zalantza handiak sortzen dizkigu. Adostutako proiektu horiek aurrera eramateko gaitasunean. Aurrekontuetan isladarik ez badute nola egikarituko diren ulertzen ez dugulako. Horregatik, aurtengoa urte hipotekatu bat izango dela iruditzen zaigu. Proiektu garbirik gabeko urte bat. Aunque entendemos que la aprobación de estos presupuestos que vamos a presenciar en este pleno es parte de un acuerdo, creemos que los presupuestos no son solo un ejercicio de matemáticas. Creemos que tienen que marcar la dirección de las políticas públicas y tienen que obedecer a una estrategia que dé respuesta a las necesidades de la ciudadanía. Creemos que este acuerdo de coalición y este presupuesto no se han negociado a base de lo que la ciudad de Irún necesita. Creemos que se ha pretendido responder a otras necesidades. El acuerdo entre el PNV y el PSE, en el que se nos presenta un acuerdo sobre proyectos que no reflejan en este presupuesto, a los que les falta visión estratégica y en el que no se aclaran aspectos esenciales como cuándo van a ejecutarse, no parece que vayan a proporcionar las soluciones que necesita Irún, ni vayan a dar respuesta realmente a las necesidades de sus ciudadanos y sus ciudadanas. Habláis de un Irún de primera y desde EH Bildu os decimos que Irún tiene muchas cosas a mejorar, que para que Irún de verdad sea de primera hay que apostar por otro modelo de ciudad y otro modelo de gobernanza. Si no realizamos políticas públicas de vanguardia, nunca seremos de primera. Y además creemos que lamentablemente nuestra situación irá empeorando. Beraz, berriro ere azpimarratu behar dugu guk egingo genituzkeen aurrekontuak bestelakoak izango zirela. EH Bildun beste hiri eredu bat dugulako, beste gobernantza eredu batekin jarduten garelako eta politika publiko eraldatzaileak bultzatzen ditugulako. Baina eta berriz esan dugu gure taldetik, Irunek erronka handiak dituela aurretik. Etxe bizitza, aldaketa klimatikoa eta honen ondorioak, jasangarritasuna eta mugikortasuna, zaintza eta populazioaren zahartzea besteak beste. Aurrekontuek argitu beharko lukete zer norabide hartu nahi den erronka guzti hauei aurre egiteko orduan, eta ez dugu uste horrelakorik islatzen denik aurkeztutako hauetan. Aurrekontu honek ez du argitzen etorkizun honi nola erantzungo zaion, eta ez du argitzen zer neurri hartuko diren ez eta hauen plangintza zein izango den. Asteartean azaldu zitzaigun EAJ eta PSeren arteko akordioan eta honen proiektuen baitan eginiko planteamentuan argitzen ez den moduan. Aurkeztu zaigun aurrekontua hobetzeko asmoz, erronka hauei aurre egiteko EH Bilduren moduak eta lehentasunak irudikatzen dituzten zuzenketak egin ditugu. Horregatik, proposamenak egin ditugunean beste behin etxebizitzari eman diogu lehentasuna. Argi dago etxebizitzaren eskuratzean zailtasun handiak daudela gure hirian, eta zailtasun hauei erantzuna ematea premiazkoa dela. Horretarako, Irunbik berezkoa duen erosketa eskubidea egikaritu eta merkatura ateratzen diren etxebizitzak erostea nahi dugu. Modu honetara, alokairuzko parke publikoa modu azkar batean handitzea lortuko dugu, eta urgentziazko etxebizitzaren beharrei aurre egiteko alokairu sozialerako aukerak ere handituko ditugu. Bestetik, auzoetako bizitza indartu eta hiri deszentralizatuago baterantz aurrera egiteko, azken urteetan behin eta berriz planteatzen ari garen zerbitzu publikoen hurbiltzea ekarriko duen auzo bulegoen proposamena egin dugu. Anaka, Landetxa, Behobia eta Artian. Bertan, udal zerbitzuen atea den az zerbitzua eta gizarte zerbitzuak gizarte langile baten arretaren bitartez,
auzoetara hurbildu nahi ditugu. Ezinbestekoa izango delako pertsonen beharrak gertutasunetik ezagutzea, batez ere zaintza beharrak. Populazioaren zahartzearekin premiazkoak izango da udalaren eta zerbitzu publikoen gertutasuna. Beharrak daudenean ondo ezagutzeko eta erantzun azkarra eman ahal izateko. Udalak ezin duelako soilik zerbitzu emaile izan. Herritarrekin batera eraiki behar dituelako behar horiek asetzeko baliabideak. Auzoen bizitza hobetzeko eta gizaki kohesioan aurrera pausoak emateko Dunboako eskolako patioa berritu eta auzora irekitzea, Anakan plaza berri bat sortzeko azterlana egitea, Korrokoitzeko eremu berria eta Arbeseko auzoa lotuko dituen zubia eraikitzea, edo eta Urdanibia plazako kapila kafeaintzoki bihurtzea proposatu ditugu ere. Eta azkenik, kirol azpiegituretan egingo ditugu ekarpenak. Uste dugu azpiegitura behar handia dagoela hirian, eta ez zaiela erantzunik ematen ari behar horiei. Irunen kirol sare oso garrantzitsua dugu, eta uste dugu hori badela Irunek duen balio eta balore garrantzitsuetako bat. Kirola gainera osasunarekin harreman zuzenean ulertzen dugu gure taldetik. Kirolean eta aktibitate fisikoa egitean, inbertitzea osasunean eta prebentzioan inbertitzea dela uste dugu. Bizitza osasuntxua izateko ezinbestekoa. Eta hau, zaintzari eredu berriak ezartzen ditugunean, piezak klabe izango dela uste dugu. Irunen euskararen erabilera sustatzeko eta bultzatzeko proposamen ezberdinak ere egin ditugu. Baita mugikortasun modu jasangarrietan aurrera egiteko proposamenak ere. Guzti honekin, irundarren bizitza hobetzea bilatu dugu. Gure ustez lehentasunezkoak diren gaietan, eta etorkizuneko erronketan klabeak izango diren gaietan. Uste dugu, ekarpen hauek aurkeztu zaizkigun aurrekontuak hobetuko lituzkeela, eta etorkizunerako beharrezkoak diren neurriak hartzeko bidean jarriko gintuela. Hauek dira gure proposamenak. Irun modernoagoa, euskaldunagoa, sentikorragoa, burujabeagoa, hurbilagoa eta parekideagoa eraikitzeko asmoarekin planteatu ditugunak. Azalpen guzti hauekin ulertzen dugu argi geratzen dela aurrekontuei egiten diegun aldaketa proposamena. Eta beraz, ez ditugu gure zuzenketak banaka defendatuko. Osoko bilkura honetan zuzenketa asko ditugunez eta bozketetan azalpena bat banaka emateak denbora asko luzatuko lukeenez, gure taldetik gainontzeko taldeen zuzenketen aurrean abstentzioa bozkatuko du.